Gero Xularrek antolatu den ikuskizun hau, 17. mendean kokatua da. Bertan emakumeak bizi izan zuten bizitza gogorra azalduaz. Ikuskizun hau berezia baldin bada, da musikak guk egin ditugula, eta pauso batzuk aztertu ditugula eta kokatu ditugu 17. mende horretan. 23 dantza desberdina ditu, 23 dantzak esango du. Gutxi gorabehera daude kokatuta zatika. Lehenengo zatia itsasoaren zatia izango da, emakumeak nola gelditzen ziren eta gizonak joaten ziren arrantza egitea. Bigarren partea emakumeak bizi izatu den egoera, familiak eta bere lana aurrera ateatzeko. Hirugarren atalean da liskarra batzuk izan zirela eta lankre etorri zirela eta ez zuela ulertzen bere hizkuntza, bere kulturak eta torturatuak izan zirela emakumeak. Eta laugarren zatia gizonak bueltatzen dira itsasotik eta berriz ere bizitza normal batera kokatzen direla. Bideo honetan ikusiko duzutena ikuskizunaren lagin bat da.